Politika sozialistak eraginkorrak dira. Espainian eraginkorrak dira eta lan erreformak erakutsi du tresnarik onena dela langileen eskubideak defendatzeko. Eta eraginkorrak dira Euskadin ere. Sozialistak kalitatezko enpleguaren eta iruzurraren aurkako politiken buru garelako. Alderdi eta sindikatu abertzaleek ez dute akatsa onartu nahi. Ez dute onartu nahi lan erreforma arrakastatsua dela. Baina maiatzaren lehen honetan, sozialistak arro atera gaitezke kalera. Arro, esan dezakegu, bide honetik goazela eta langileen eta ekonomiaren alde lanean jarraituko dugula. Gora, maiatzaren lehena!